egiteko. Bai, eguerdion guztioi. Eguerdion Iturbe anderea eta Aranburu jauna. Bueno, lehenik eta behin sorpresa, edo, ikusten dut. Nik Edu Barinaga ETB-ko zuzendariaren agerraldia eskatu nuen, eta ez dakit zer dela eta aldatzen den agerraldira etorri behar denaren pertsona bera. Zergatik aldatzen den eta ez zaigu inolako azalpenik eman, eta gustatuko litzaiguke lehenik eta behin posible den heinean horren zergatia esatea. Barkatu presidenta eta Urruzuno jauna, nik neuk Jasone Aranbururi, zelan bera da bozeramaile, barkatu. Jasone Agirrekin hitz egin nun honetaz luze ostegunean, orduan, zein maz, argitzeko. Igual, orain, aurkezpenen momentua da, horrelako gauzak argitu beharra izan ezkero, bukaeran egingo dugu, bai, mesedez jarraitu Urruzuno jauna aurkezpena. Jasone Agirreri, ez niri, ez Euskal Herria Bilduko inori, ez zaio horren zergatirik inoizko momentuan eman, baizik eta jakinarazi Edu Barik Iturbe anderea etorriko zela. Guk zergatietaz galdetzen dugu, baina besterik gabe, ez dugu honetaz ere gaurko eztabaidaren muina edo korapiloa egingo, baina berriro diot, inoizko momentuan ez zaigu eman horren zergatirik. Guk Edu Barinaga jaunaren agerraldia eskatu genuen, bera delako ETB-ko zuzendaria, eta gure aburuz, uste genuelako gaur hona ekarri nahi dugun gaiarekiko edo gertaerarekiko berak lotura zuzenagoa izanik eta hartara ardura ere zuzenagoa izanik, uste genuelako beste erabatetako azalpenak eman zitzazkeela. Dena den, jarraituko dugu eta ikusiko dugu gure kezka transmititzean zenbaterainoko erantzuna jasotzen dugun beste alde batetik. Esan bezala, gure gaurko agerraldia gertaera konkretu batetik eratorria dator. Gertaera hori otsailaren 23an eman zen, eta bere garaian ekimen hau edo agerraldi eskaera hau registratzerakoan gertaera konkretu horretaz edo horretan oinarritzen baldin baginen ere, uste dugu ez dela kasu isolatu bat, ez muinean badagoela beste arazo bat, muinean badagoela benetan EITB-ren ezaugarritzeaz asko esaten duena. Otsailaren 23an Euskadi Irratian goizean egon zen programa bat, ez dakit, momentu honetan, Maite Artolak zuzendutako programa bat, Txillarre baserritik egindakoa. Bertan, gonbidatuak Arnaldo Otegi eta Jesus Egiguren izan ziren, eta Txillarre baserritik egin zen, bere garaian Txillarre baserria izan zelako Jesus Egiguren eta Arnaldo Otegiren arteko hainbat elkarrizketen lekua. Gure ustez, programa hori egite hutsarekin, bazegoen nola baiteko aitortza bat, bi pertsona horiek herri honen bakegintzan egindako lanari. Aitortza bat non orain dela gutxi, etaren azken erabakiaren harira, Jose Luis Rodríguez Zapatero berak ere onartu duena. Esanez, pertsona bi horiei esker, besteak beste heldu garela gaur egun gauden egoerara. Esan bezala, guk interpretazio hori egiten genuen. Bazegoela nolabaiteko aitortza bat. Aldiz, momentu hori pasatuta gero, gauean, teleberrian, eta hori da gaurko agerraldiaren arrazoia edo oinarria, teleberrian programa horren berri ematen da, eta gero, kazetariak berak, bere kabuz,
bere irudikoz, egin zuen balorazio bat guztiz salagarria iruditzen zaiguna. Guztiz salagarria lehenik eta behin herri honetan urteetan gertatu denarekiko erabat partziala delako, erabat partziala izan zelako, erabat lekuzkanpokoa izan zelako, bazegoelako tendentzia bat herri honetan urteetan gertatutakoa soilik alde baten bizkar gainean ezartzeko, kasu horretan gainera pertsonalizatu egiten da Arnaldo Otegiren pertsonaren gain, eta gainera da komentario bat inolako balio informatiborik, gure aburuz behintzat, periodistikorik ez duena. Ez duena. Tendentziosoa, esan bezala, eta instrumentalizazio saiakera garbia. Adibide garbia. Kazetariak esaten du Arnaldo Otegik egindako balorazio edo irakurketa politikoaren gainean, esaten du, edo nolabait aditzera ematen du, pertsona horrek erantzunkizun zuzena izan duela herri honetan egondako hainbat eta hainbat hilketaren gainean. Guk galdera egiten diogu EITBko zuzendari andereari, eta gustatuko litzaiguke benetan hau erantzutea. Ea nola baloratzen duen EITBko zuzendariak, kazetariak, bere garaian esandakoa. Nola baloratzen da hori? Zer da hori? Nola izendatuko luke EITBko zuzendari andereak gertatutako hori? Hori adierazpen askatasuna da? Munduko konstituzio zein eskubideen adierazpen edo karta gehienek adierazpen askatasuna aldarrikatzen dute, baina batipat komunikabideena. Eta importantea da. Gutxiago dira aldiz, ikusentzulearena aipatzen dutenak, eta horiek, ikusentzuleak alegia, egoki informatua egoteko daukaten eskubidearena. Uste dugu, halako erasoekin, ze egun horretan gertatutakoa guretzat eraso bat izan zen, ikusentzulegoa da, kaltetua dena. Maila eskaseko kazetaritzak, entzulegoaren deskonfiantza eragiteaz gain, ideien monopolioa bultzatzen du, eta uste dugu ez dagoela ezer kaltegarriagorik ideien monopolioa, baino edabideek daukaten demokratizaziorako funtzio horrekiko. Gaurkoan, guk prest gaude hitz egiteko EITBren funtzio sozialaz. Prest gaude hitz egiteko herri honetan, zabaldu den eskenatoki berri honetan, bakegintzaz ari garenean edo eta elkarbizitzaz ari garenean, EITBek herri honen bakegintzarako eta elkarbizitzarako izan behar duen paperaz. Prest gaude guzti horretaz hitz egiteko, baina lehenik eta behin, eta lehen txanda honen denbora bukatzen ari denez, gustatuko litzaiguke hitz egitea askozaz sinpleagoa den eta askozaz oinarrizkoagoa den kontu batetaz. Ez soilik edabidei dagokien gauza bat, baina bai edabidei ere dagokiona. Hitz egin nahi dugu errespetuaz, eta hitz egin nahi dugu begiruneaz. Gu Euskal Herria bildu gara. Bigarren indarra herri honetan. Baina berdin dio zazpigarrena izango bagina ere. Berdin dio zazpigarrena izango bagina ere. Gure galdera zuzena da. Zergatik hartzen du EITBek, ze ez da kasu isolatua, zergatik hartzen du EITBek Euskal Herria bildu edo espektro politiko jakin batekiko, besteekiko, beste batzuekiko hartzen ez duen jarrera. Zergatik mespertsatzen du horrela, modu horretan, EITBek Euskal Herria bildu. Zergatik Euskal Herria bildurekin bai, beste batzuekin inoiz egin ez dena,
egiten ez dena, eta gure aburuz egin beharko ez litzatekena ere argi geratu dadila. Egin beharko ez litzatekena ere, inorekin ez, errespetua eta begirunea eskatzen ari gara. Beraz, benetan, gustatuko litzaiguke erantzutea, zergatik jarrera hori Euskal Herria Bildurekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko Urruzuno jauna, eta guzti honi erantzuna emateko hemen ditugu gure artean Maite Iturbe mendialdua, ITBko zuzendari nagusia, eta Andoni Aranburu Iturbe, estrategia eta komunikazio zuzendaria. Ongi etorriak gure batzordera, eta beste barik zuona da hitza. Egunon guztioi, hasteko esan behar da daukagu hemen guk geneukan eskaera honetan, bilduk egindako eskaera honetan, oso eskaera orokorra zen, nolabait zuk aipatu duzu gertaera konkretu batean oinarria zeukala, baina eskaera horretan gertaera konkretu hori esan azaltzen. Alegia, nolabait eskaera zen oso ala maior esaten dana, objetibidade falta, pluraltasun falta, orduan gai potoloa zan, orokorra zan, eta valorazioa alakotzea egin dugu, eta horrezagaitik etorri naiz. Bestalde eta nola baloratzen dugun gai hau, gertaera konkretu hau. Gertaera konkretu hau baloratu genuen bere garaian, eta administrazio kontseiluan ere esan da daukat momentu hartan, baloratu genuen, eta esan genuen hankasartze bat izan zela, periodistikoki, eta nire hitzetan horrela dago jasoa. Nolabait balorazio bat izan zelako, kazetariarena momentu hartan, eta notiziarekin etxekolako zerikusirik, ezta? Baina hori esan da gero, esango nuke, gure profesionaltasunen konfiantza osoa daukagula, eta ausartuko nintzateke ere esatera, segurazki profesional horrek, ezaututa bera, baingo zuela valorazio hori, nolabait, balioan nahiko lukelako jarri zilarren zeuden esfortzoak eta leginak. Baina hori ja, esaten du, nire interpretazioa izan daiteke, nolabait beren profesionaltasuna, nolabait pikutara ez eramateko, porque ez litzateke justua izango. Hori esan da ere, azkenengo galderari ez naiz gai sentitzen erantzutera. Zeren azkenean iruditzen zait oso valorazio subjektiboa nolabait esateko, zergaitik EITBek ez duen tratatzen beste partiduak ero beste taldeak EH Bildu bezala, da galdera, ezta? Eta zergaitik ez dugu mespresatzen beste, mespresua, ero alako zerbait alako potolo bat erabili duzu, EH Bildurekiko daukagun jarrera. Ezin dut hori konpartitu, eta ez dut konpartitzen. Orduan, gure jarrera neutroa da, eta neutro izan barko litzateke, dakizuen bezala, denontzat. Orduan, gu nolabait orain erantzutera joango naiz guk geneukan eskaera horrokorari. Gaurko agerraldi hau Daniel Linenaritik berriki idatzitako artikulu bat aipatuz hasiko dut. Gizarte demokratikoen konplexutasuna ezin hobe azaltzen baitu. Zera dio. Una democracia es un sistema de organización de la sociedad que no está especialmente interesado en que resplandezca la verdad, sino en beneficiarse de la libertad de opinar. La democracia es un conflicto de interpretaciones y no una lucha para que se imponga una descripción correcta de la realidad. Edozein hedabideren narratibak interpretazio gatazka sor dezake, eta sortzen du. EITBrekin bezala, hedabide guztiekin gertatzen da. Inenaritik, zalantza sakona esartzen du errealitatearekiko erlazioak ulertzeko orduan. Ze leku duen bizitza politikoan egiak eta gezurrak. Ze erlazio sortzen den egia eta gezurra artean. Egiarekin dugun harremana konplexua da, oso konplexua da. Errealitatea ez da gertakari ukaezinekin osatzen. Errealitatea konplexua da, errealitate politikoa oso konplexua da. Inenaritiren hitzetan, ez gara evidentziazko mundu batean bizi, ezagutza faltaren, behin-behineko ezagutzaren, erabaki arriskugarrien eta opustuen ingurune batean baizik. Egia eta objektibotasuna zein zehaztasuna ez dira gauza bera. Esaten edo sentitzen dugun, ia ezer ez da
egiaztagarria. Gainera, bizitzan gertatzen den moduan politikan ere badago dimentsio emozional bat eta gure emozioek oso zeharkako harremana dute objektibotasunarekin. EITBek obedientzia politikoarekin lotuta ez dagoenez, legebiltzarreko eztabaidetan agerian geratzen dira mai honetan aurkatzen diren ikuspegi politikoak, oso sentsibilitate desberdinekoak hain zuzen. Ezin dugu horietako sentsibilitate bat bera ere erabat asebete, eta gure misioa ez da horiek asebetetzea. Talde guztien kritika jasotzean publikoki zein pribatuki adierazten dizkigutenak lidergoa eta komunikatzeko ahalmena dituen hedabide publikoa garela erakusten digute. Lidergoak erreferentzialtasuna ematen du, lidergoak eragiteko ahalmena ematen du. Eta horregaitik politikak dimentsio emozionala duelako, karga emozional handia duelako, talde politiko bakoitzak intentsitate handiko ikuskaritza politikoa egiten du hedabidekiko. Bere kritika politikoa gauzatuz. Legebiltzarrean izan ditudan agerraldietan beti nabarmendu dut EITBek hedabide publikoa izaki informazio erreferentzialtasuna mantendu behar duela, erreferentzialtasun positiboa eta eraikitzailea. Hedabide bat balioetan oinarritzen denean lidergo positibo eta eraikitzailea du. Alderdi politikoak eragile politikoak zarete. Legebiltzarreko mailan EAeko gizartea dago ordezkatuta, baina alderdi bakar batek ezin du gizarte osoa ordezkatu. Dauden interesek ez dute nahita ez batura bat ematen. Askotan aurkako interesak dira, eta legebiltzarreko dinamikak bere bozketa sisteman irabazi galdu kultura sakona du eta gobernu oposizio kultura sakona ere. EITB hedabide publikoa izaki instituzioa da berez. Hori hala da estatutua idatzi den garaitik. Orduan gauzatu zelako Ertzaintza, Legebiltzarra eta EITB, EAeren autogobernuaren funtsezko simboloak zirela. EITB instituzio serio eta esanguratsua da. Hain da garrantzitsua ezen interes alderdikoietatik urrundu behar baitugu. Interes alderdikoiek ez dute saiatu behar EITB kontrolatzen, eta EITBek ez du interes alderdikoiekin bat egin behar. Iturri ofizial bateko informazioa eskainiko dizuet. Agerraldia EITBen informazioari eta gaurkotasunari buruz egiten den tratamenduan ardazten baita. Ikerketa soziologikoetarako zentroak, CIS erakundeak, 2016 urtearen amaieran egin zuen ikerketa batean, oso ikerketa demoskopiko fidagarria da, bere trasagarritasunaren gatik eta lagin handiaren gatik, galdetutako 2005 euskaldunek honako galdera honi erantzun zioten. Galdera zan, zer telebista kate nahiago duzu informazioa jasotzeko? Erantzuna, 96ak EITBren kateak nahiago dituela erantzun zuen. Bigarren posizioan La Sexta zegoen, 14ekin, eta gainerako kateak oso atzetik geratu ziren. Ikerketa soziologikoetarako zentroaren datuen arabera, biztanleriaren erdiak EITBren telebista nahiago du, eta beste erdia gainerako kateen artean banatzen da. Honako galdera honen kasuan, hau da, beste galdera zan, zer irrati emisora nahiago duzu informazioa jasotzeko? Eta erantzuna zen, EITBren irrati emisorak nahiago ditu galdetutakoen 37. Bigarren posizioan kadena zer katearen emisorak 26arekin, eta beste herena gainerako irrati emisoren artean banatzen da. Ikerketa soziologikoetarako zentroaren datuak dira hauek. EITB erreferentzia da Euskal Herrian, informazioa emateari dagokionez. Beste ikerketa askok ere, EITB aldezten dute, gure informazio zerbitzuak lidertzat adieraziz, sinesgarritasunean, objektibotasunean eta pluraltasunean. Halaber, ikerketa soziologikoetarako zentroak berresten du, EAeko biztanleek, hein handi batean EITB nahiago dutela informazioa jasotzeko. Hedabide gisa, zuzendari gisa, diskurso politikoa gizartearen iritzitik bereizi behar dugu. Albistegi editore baten zeregina gizarteak informazioa jasotzeko duen eskubidean oinarritzen da. Egun, bakoitzeko informazioa testuinguruan kokatzen du. Titularrak lehenesten ditu informazioaren aldetik interesgarria izango den eskaleta egiteko, eta eguneko albisteak elkarrekin lehiatzen direla jakinda, informazio pisu jakin bat ematen dio informazio politikoari. Behar bada ez dena bat etorriko eragile politiko jakin batek nahiko lukeen pisuarekin. Hor,
eskaleta finkatzean eta albistea garatzean dago kazetarien profesionaltasuna eta zintzotasuna, eta ez botere politikoei pos ematen. Giza jarduera orotan gertatzen dira akatsak, baita kazetaritzan ere gertatzen badira, onartzen ditugu. Baina ez ditzagun nahasi akatsat eta eredu erratikoak. Ikusten dugu kritika politikoa alde guztietatik datorrela, baina beti argudio desberdinekin etortzen dira. Adierazpen ugari, hala nola independentzia falta, pluraltasun falta, ez datoz errealitatearekin bat, ikerketa soziologikoek barrez ez diote horrelakorik. EITB-ren estilo liburuaren hitzaurrean jasota dagoen beste argudio ardatz bat ere jorratu nahi dut. Kazetaritza ona nahita ez da kazetaritza nahitakoa. Gazteleraz, periodismo intencional. Kazetaritza ona oso ondo ohartzen da zein den bere misioa. Zertarako, zeini zerbitzua emateko. EITBek zerbitzu ematen dion herri honek kazetaritza nahitakoa merezi du, ikuspegi kritikoarekin. Ez da euskeria, kazetaritza une zailenetako bat bizitzen ari baita. Diktadura mugimenduaren prentza bakarrik zegoen. Adierazpen askatasunik gabe. Prentsako adierazpen askatasuna duela 40 bat urte lortu zen, eta orain aldi berri bat bizitzen ari gara, oso prentza libre gutxirekin. Hedabideak beren esku dituzten enpresa taldeetako zuzendaritza nagusiak bankaren eta inbertsio funtzen kontrolpean daude. Botere ekonomiko lobistak bere gain hartu ditu komunikazio talde eta zuzendaritza nagusiak. Lobby ekonomikoen obedientzazko kazetaritzaren garaian gaude. Interneteko albisteek informazio sentsazio faltsua sortzen dute. Fidagarriak ez diren iturrien gero eta albiste gehiago dago. Argi dago, albiste gehiago kontsumitzeak ez duela esan nahi herritarrak hobeto informatuta egongo direnik. Hortaz, gaur, inoiz baino gehiago ezinbestekoa da prentza libre izatea, eta orain inoiz baino zentzu gehiago du hedabide publikoak izateak. Boterearen kontrapisu izaera dutelako, lobbyen obedientziazko prentza orekatzen dutelako eta fake news fenomenoak orekatzen dituztelako. Hedabide publikoak jasaten ari diren zorroztasun eta kontrolaren eta hedabide pribatuen kontrol falta demokratiko eta parlamentarioaren arteko aldea ere aipatu nahi dut. Alegia, hedabide pribatuak bere tokian jartzen dituen gauza bakarra merkatuaren legea da. Baina kazetaritza librearen oinarrizko printzipioetatik kanpo geratzen dira, egia, objetibotasuna eta independentzia bilatzean. Hedabide pribatu horiek beren banako interesak legitimoki bilatzen dituztenean ez dituzte herritarren interes kolektiboak edo publikoak errespetatu behar. Hedabide horietan titularrak eta informazio kontraesanezkoak ez dira justifikatzen. Errealitatea beren interesen gainetik gailentzen denean. Hedabide horiek norbere barreraren atzetik hedabide publikoen egiazko akuilu bilakatzen dira. Urruzuno jauna, irizpide honez, EITB sortzeko legea eta horretan jasotzen diren oinarrizko printzipioak aipatu dituzu. Horri buruz arituko naiz, baina hori baino lehen EITBen zuzendaritza honekin abiatu ditugun bi gauza garrantzitsu nabarmenduko ditut. Hain zuzen ere, nire agintaldian informazio jarduera erredakzio kontseilua martxan jarrita gauzatzen dugu. Hortaz, egungo EITBek 2013ko martxoaz geroztik zuzentzen dudanak kazetaritza libre eta arduratsua defendatzen duen organo aktibo bat du. Kazetaritzaren oinarrizko printzipioak eta deontologia profesionala zaintzen dituena. Horregaitik esan beharra daukat, EITBren informazio jarduera kazetari erredakzio bikain batek egiten duela posible. Erredakzio estatutu bat dugu, eta erredakzio kontseiluarekin harremana bikaina duen zuzendaritza taldea. Errespetuan eta profesionaltasunean oinarritutako erlazioa. EITBek bere kazetariak errespetatzen ditu. Horien profesionaltasuna eta hedabidearen neutraltasuna errespetatzen ditu. Hori baieztatu egin daiteke EITBen, eta nik ere baieztatzen dut, egia eta frogagarria delako.
Baina halaber, baieztatzen dut ezin dela gauza bera esan beste hedabide batzuei buruz. Esaterako hedabide pribatuak ez dutelako olako bermerik. Badakizue estatuko hainbat hedabideetan kazetarien gandik salaketak agertu direla. Erredakzio kontseilua kazetarien profesionaltasun eta independentziaren bermea da. Nabarmentzekoa da EITBen egiten den kritika politikoa ez datorrela bat erredakzio kontseiluaren kexa edo salaketekin. Hortaz, EITBren kazetaritza independentzia zaintzen duen elemento garrantzitsua da erredakzio estatutua. Badago kazetaritza ereduaren profesionaltasuna babesten eta zaintzen duen beste elemento garrantzitsu bat ere, eta da estilo liburua. Aurreko zuzendaritzek zeinbat saiakera egin ostean, EITBren egungo zuzendaritzak estilo liburua argitaratu du. Estilo liburua ez dabil inguru-minguru eta zuzenean planteatzen du gai editorial konplexuenen trataera egokia. EITBen estilo liburua egiteko saiakera ugari egon dira, arrakastarik gabe. Aurkako ikuspegiak eta euskal gizartearen politizazio maila altua zirela eta. Zuzendaritza honek EITBren estilo liburua argitaratu du. Hori argitaratzea bezain garrantzitsua izan da kazetaritza nahitakoaren, zintzoaren eta eraikitzailearen alde egin den oreka alegina. Euskal gizarte heldu baterako pentsatutako kazetaritza, zen kritikoa duten pertsona informatuentzako kazetaritza. Ez da egile batek egindako estilo liburua, aditu bati eskatu zaiona. Taldean egindako estilo liburua da. Eztabaida askorekin, bai unibertsitatearen esparruan eta bai esparru profesionalean, eta milaka ekarpen eta zuzenketa jaso ditu. Horregatik, balio handiko kazetaritza eztabaida du atzean. Bi erakunde publiko sinesgarriren, ala nola EITBren eta EHUren arteko eztabaidatik eraikitako estilo liburua delako. Estilo liburuaren hitzaurrean, sinatzen dudan erdiko zatian, kazetaritza doktrina honenean oinarritutako paragrafo bat dago. Egiazko kazetaritza nahitakoa da. Helburu bat ezarri eta aldaketaren bat eragiten alegitzen da. Kazetariaren betebeharra informatzea da, gizadiari laguntzeko moduan informatzea, eta ez gorrotoa edo arropuskeria sustatzeko moduan. Albisteak bestearen ezaupidea handitzeko balio behar du, bestearen errespetua handitzeko. Gerrak beti hasten dira lehen tiroa entzun baino askoz lehenago, hedabideetako hitz trukearekin hasten dira. EITBren programa kontratuak kontestu instituzionala eguneratzen du eta erantzun erabilgarriak eskaintzen ditu benetako kazetaritza nahitakoa jorratzeko moduari buruz. Eta horren aurrean ezin da eragozpen handirik jarri. Hortaz, ez dugu soilik EITB sortzeko legea. Programa kontratua ere biziki dokumentu garrantzitsua da. EITBren informazio zeregina ulertzeko, objektiboki hartzeko eta baloratzeko orduan. Programa kontratuak zerbitzu publikoko konpromisoak ezartzen ditu informazio arloan. Zehazki honako audio. Lehenengokoa, kalitatezko informazioak esan nahi du, EITBek beti eman behar duela informazio kontrastatua erreferentziazko informazio iturrietan, eta informazio hori kualifikazio profesional egokia duten kazetariek prestatu behar dutela. Bigarrena, EITBren kazetaritza jarduera profesionala egia, askatasuna, pluraltasuna eta giza eskubideak defendatzera bideratuta dago. Hirugarrena, EITBek euskal herritarren beharrak estaliko ditu. Laugarrena, EITBek espazio zabala eskainiko die instituzioei, eragile politiko, ekonomiko eta sozialei, eta orobat gizarte zibila ordezkatzen duten erakundeei. Bosgarrena, EITBek gizarte kohesioa lortzeko funtzioa du, berdintasunerako, anistasunari arreta emateko eta giza eskubideak sustatzeko informazio politika garatuz. Seigarrena, EITBek hausnarketa espazioa sustatu behar du eta sortzen ari diren gizarte fenomenoen zentzua eta ondorioak aztertzeko ahalmena izan behar du. Zazpigarrena, EITBek proaktiboa izan behar du Eusko Jaurlaritzaren giza eskubide bizikidetza eta lankidetza planak garatzeko orduan. Zortzigarrena, EITBek bere gain hartzen du euskal autogobernua eta horren instituzioak sustatzeko,
ezagutarazteko eta defendatzeko printzipio editoriala. Beratzigarrena, EITBek berezkotzat hartzen ditu euskal gizartearen konpromiso instituzionalak garapen ekonomikoaren, zientifikoaren, teknologikoaren eta ingurumen garapenaren arloan. Eta margarrena, EITBek konpromiso hartzen du erakundeari berari buruzko informazio politikak gardentasun maksimoa izan dezan. 10 ardatz horiekin EITBen kazetaritza epizentroan euskal gizartea dago eta horrek bereizten du EITB gainerako hedabideetatik. Hortaz, gure informazio zeregina oso argi dugu. Oso argi dugu ez dugula sartu behar dialektika alderdikoietan. Jabe gara gure independentzia goresten dela eta alderdiekiko eta instituzioekiko obedientziarengandik urrundu behar dugula. Guk ikuspegi plurala eskaintzea bermatzen dugu. Gure kazetariak herritarrei informazio oso eta fidagarriena eskaintzeko beharrezkoak diren ikuspegi guztiak ezagutzera eta ezagutaraztera behartuta daude. Hau da, informazio oreka eta pluraltasuna eskaini behar dizkiegu. Legebiltzar honetan ordezkatuta daude sentsibilitate desberdinak ikusgai jarriz. Amaituko dut, gizarte demokratikoaren izaera konplexua azaldu dut. Esan dut, interpretazio gatazka gizarte demokratikoen berekoa dela. Bestetik esan dugu, azaldu dut ere, distantzia politikoz eta ostasunez jarraitzen dugula informazioa eskaintzen. Ikus-entzuleek egunero jarraitzen gaituztela jakinda eta hedabidea zein profesionalak babesten dituztela jakinda, egunero ematen baitute aditzera zer hedabide nahiago duten. Azaldu dut ere, kazetaritza burutsua kazetaritza nahitakoa dela, estilo liburuan jasota dugun moduan eta programa kontratuan ere garatuta dagoen moduan. EITB sortzeko legearen oinarrizko printzipioak bermatzeko. Azaldu dut ere kazetaritza lanaren independentzia mantentzen dugula, erredakzio estatutua dugula, errespetuan eta profesionaltasunean oinarrituta. Erredakzioan ardura editoriala duten karguak eta zuzendaritza erredakzio kontseiluarekin harremanetan jartzen dira. Izendatu aurretik eta horietako bati berari buruz ere ez da egon inongo oharrik izendapena egiteko orduan. Eta azkenik, EITB sortzeko legean jotzen da hedabide hori berebiziko tresna dela euskal herritarren informaziorako eta partaidetza politikorako. Ahal bezain ongi jarduten dugu, zintzotasunez eta profesionaltasunez. Profesional talde bikain batekin eta onarpen handiarekin. Ikusentzuleek eta euskal herritar gehienen lehentasunek adierazten duten moduan. Eskerrik asko.